Bueno, zen mouz, astu zait gauzat esatia, punto boboa egia praktikatzen, ez? Hauxe da, punto bobo hau izaten da hasieran ikasten den puntua, ez? Bueno, orduan bida, hemen dauzkat atzo initun beste mostra pare bat. Hemen ikusten zute atzo grisak inun, baina marrazki honek esaten digu punto dela urdinakin, orain erabili berri duten lanakin ere bai, bueno, beste zatitxo bat. Baina, fijatzen baldin mazate, bilak daude, itxita daude, ez? Iristen da momentu bat, non? Txaketa edo bufanda edo dena delakoa itxin behar izaten dugu, ezta? Orduan, beida, hemen daukat, gusten zute, marrazki bera da, baina puntuak horratzean daude, hendikan. Pentsazazute, jabotzuko ditut belekuan, pentsazazute hau luze izango litzakela, eta bueno, bufanda bat indugu metro eta piko edo ez, hainbeste buelta eta eman doren, bueno, bain, istea tokatzen zaigu. Bueno, bain, nola isten den esplikatuko izuet. Ez da zaila, ze da puntoa egiten jarraituko bagenu bezala, minon beste pausu bat gehituko diogu. Orduan, beida, lehen bezala, lehenengoa pasa egingo dugu, egin gabe. Bale? Hemen, eskubi aldian dakagu. Bale. Bigarrena, puntua egingo bagenu bezala. Bat, bi, hiru, eta lau. Eta hoain dator puntua isteko momentua beida. Egingo dugu atzekoa olartu eta azken aurretik pasa. Lasaia beste hogei iteko badut eta hemen. Bueno, berriro. Bat, bi, hiru, eta lau. Azkeneko hartu, eta azken aurrenekoan aurretikan pasa, eta listo. Beste behin, bat, bi, hiru, eta lau. Azkeneko hartu, eta azken aurrekoan aurretik pasa. Bat, bi, hiru eta lau beti bezala, azkeneko hartu eta azkeneko aurrekoan aurretik pasa. Bat, bi, hiru, lau, eta hemen. Hora, ikusten zute horratzen nola jartzen duten. Kontra jartzen dut, punta sartu, hoiatea, eta hemendikan pasa. Bat, bi, hiru, eta atzetikan hartu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, atzetikan hartu, eta aurrea pasa. Oso ondo, zen mozabizte ondo, venga, animo! Atzetik pasa, eta aurrea pasa. Ikusten zute ja nola, hemen ikusten den, marrazki ja nola, hainbat kasi erdiak itxi ditut, Venga, beste behin. Bi, hiru, lau, atzetik hartu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik hartu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik hartu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik hartu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik hartu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik heldu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik heldu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik heldu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik heldu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik heldu, eta aurrea pasa. Bat, bi, hiru, eta lau, atzetik heldu, eta aurrea pasa. Orduan, bukaeran, bakarra geldituko zaigu hemen. Bueno, bakarrare itxin berko dugu. Nola itxiko dugu bakarra? Tirako dugu pixka bat, hemen, eskubilan dakagun, artiletikan nola, eta lazo bat utziko dugu. Kontuz, bain horratza atea, bale? Sekula ez tirauain hemendikan ze trrak dena askatuko genituzke, bale? Orduan, egin berko genuke goraize batzukin edo eskuekin hemen moztu, eta muturra, hemengo punta ingo dugu, lazo honen erditikan sartu, eta korapiloain. Gusten zute? Listo, bukatu dugu
gure kuadrotxoa. Ikusten zute? Bueno, dotoria gelditu da. Orduan hauxe animatu nahi zaituztet. Hasi frogak iten, hasi hola kuadreto txikiak edo denak delakoa iten, hemen bideoa jarri behin eta bi aldiz eta errepikatu. Egia da, askotan, zeni adibidez, gazte hasi nintzen, 10 urte edo ikastolan ikasi non, Andereño Ixiarrek erakutsi zigun, 5. mailan goatzen azortuketak, eta gio ja etxian amak intain izan dudut. Bueno, askotan hasieran amak hasten zian, eta nik segiten nun, eta gio beak bukatu, seguro etxian batzutela, edo, bueno, gaur egun ezin dugu batetik eta bestea ibili, bine, bueno, hemen dakazute nola hasita nola bukatu, bestela norbatek hasten bazatuzte, erdikoakin, lasai korapilatzen badia hor beti estutu, gauza asko gertatuko dia minio, aurreain eta praktikakin ikusiko zute zeinen dotore egiten ditugun. Eta, bueno, seguruna espero dezagun, hemen punto bobo indugu, ez? Pentsau luze dela, eta bukaeran bufanda bat, pues bitu, gaur hemen hasi, eta udazkeneko bufanda ingenezake. Eta ikusiko dugu, aurreago beste bideon bat edo iotzen dugun, beste punton batekin, edola beste marrazki batzuk eta itxuko hemen. Bale? Bueno, musu handi bat denai. Aio, musu handi bat, animo konfinamenduaekin, gutxi falta zaigu, eta ilala isterkalian ikusten gehan. Aio!